Segurtasun digitala. Kaixo, bideo pilula honetan, segurtasun digitaleko gomendio batzuk emango ditugu nola babestu ikas dezazun. Gaur egun, ia denetarako erabiltzen dugu internet, eta bizitza errealean bezala, arriskuak eta mehatxuak ere badaude. Garrantzitsua da gure babesa eta segurtasuna hobetzeko bitartekoak jartzea, iruzurrak, informazio galerak eta abar saihestuz. Ikus ditzagun oinarrizko aholku batzuk. Zure pribatutasuna eta datu pertsonalak babesteko, oso garrantzitsua da pasahitz seguruak izatea. Nola egingo dugu? Bat, aukeratu gogoratuko duzun hitz edo esaldi bat, zure bizitzarekin lotuta ez dagoena, eta igar daitekeena, hala nola, izenak, jaiotze datak, maskotak, gustokoen duzun futbol taldea eta abar. Adibidez, elefantea. Bi, erabili letra larriak, xeheak, zenbakiak eta karaktereak gogor egiteko. Hiru, zenbakiak letren ordez ere erabil ditzakezu. Adibidez, xehea, 3 batez, aldatzea. Pasahitz segurua daukagu. Gogoratu noizean behin aldatzea eta ez erabiltzea edo zertarako. Aldaketak egin ditzakezu gogorarazteko eta indartsuak izaten jarraitzeko. Bigarren aholkua. Gorde gailuak antivirus batekin eta su-ebaki batekin. Firewall. Nola egin? Zure ordenagailuan, Windows erabiltzen baduzu, lehen etsita dator Microsoft Defender, baina aktibo duzula ziurtatu behar duzu. Bat, horretarako, bilatu segurtasuna, hasierako menuan edo bilaketa eremuan. Bi, berrikusi, protección contra virus y amenazas, eta firewall y protección de red aktibo daudela. Hiru, ez badaude, kolore gorriko gurutze ikono batekin agertuko dira, desaktibatuta egonez gero. Kasu horretan, aktibatzeko aukera hautatu beharko duzu. Lau, paneleko aukera guztiak aktibatuta egotea komeni da. Horietako bakoitzean sartuz, haren funtzionamenduari buruzko azalpen bat aurkituko duzu. Android erabiltzen duten gailu mugikorren kasuan, gaur egun, Googleek Google Play Protect dauka. Ez da antivirus bat, ez da su-ebakia ere, baina instalatuta dituzun aplikazioak aztertuko ditu. Merkatuan daudenen artean bilatzea gomendatzen dizugu. Avast, AVG, Panda, Norton eta abar. Horietako asko doakoak dira. Instala ezazu eta aktibatu babesa bakoitzaren urratsei jarraituz. Horrela, zure gailu mugikorrak ere babestuta izango dituzu. Hirugarren eta azken aholkua zure gailuak eguneratuta izatea da. Zure ordenagailuaren kasuan, Windows erabiltzen baduzu, honela egin dezakezu. Bat, zoaz, konfigurazioa, Windows Update atalera. Hemen ikus dezakezu eguneratzeen egoera. Bi, berririk ez dagoela ziurtatzeko, erabili Buscar actualización botoia. Baten bat aurkituz gero, zerrendan agertuko zaizu, eta descargar y actualizar. Sakatuz, ekipoa egunean utziko duzu. Hiru, aktibatu. Obtén las últimas actualizaciones en cuanto estén disponibles laukitxoa. Automatikoki informatuko zaitu eta deskargatuko ditu. Horrela, zure ordenagailua prest izango duzu beti. Gailu mugikorren kasuan, eguneratzerik dagoen guztietan abisatuko dizute. Gogoratu, deskargatzea eta instalatzea, zure gailua ere eguneratuta edukitzeko ematen dizkizuten urratsei jarraituz. 3 aholku simple horiekin, zure segurtasuna eta babesa hobetuko dituzu. Funtsezko ikastaroan izena emanez ikasten jarrai dezazun gonbidatzen zaitugu. Eskerrik asko, zure arretagatik. Red.esek bultzatutako Generación D ekimenaren barruko jarduera. 11 fundazioak laguntzen du. Europar Batasunak finantzatua. Next Generation. Berreskuratze plana. Espainiako gobernua.